Ja, jatorrenak badauzkagu, orain izendatzea. Kuadrillan nahi ez ditugun horiek aukeratzea. Nola, Naomi, ze sorpresa arpegi da hori? Zuek bost zarete. Ba... Eta ez duzu ezer pentsatu? Ez duzu etxeko lanik egin? Ez. Hasi behar daukagu, ja. Gutarrak izendatzen, arriskuan jartzen. Eta zer gertatuko den oraintxe jakingo dugu. Segimo. Ze gaur erabaki hori hartuko duena, kuadrilla urdina izango da. Zue bai, zuek kompleto osorik zaudete, sei lagun. Aitor, zu ere flipatuta? Ja. Pentsatu mesedez, nordan kuadrillan ikusten ez duzuen hori, Oierrek ez du bali, ze Oier jatorrena da, eta libre dago, salbatuta. Orduan, pentsatu eta ipurdi azpian dauzkazuen arbeltxo horietan idatzi. Kuadrillan nahiko etzenuketen horren izena. Nik ez dakit. Amaia, nor aterako te da? Nik Amaia jarrekot. Bai. Maite. Bai, eh? Horren bai. Errez. Bai. Oier, venga ba. Azbu, gure taldea merdeu. Karo, gure taldea. Zuen taldean ikusten ez duzuena, noski? Ah, nik uste una rexeko abieldu herri nula. Ah, bale, bale. Bale? Enara, badaki. Olatzek ere bai. Kopiatu gabe, eh? Aitor. Xt, zidetu. Aitzolek ere pentsatu du. Oierri, kostatzen ari zaio. Baina, jarriko du zerbait honek ere. Eta hemen... Bale? Bale. Asuntoa... Interesante bentzat badago. Gorde, zuen arbeltxoak. Ze serio, Oier. Gaur lasai izango zara, ba? Bai, baina, joder, lako gauzak ez da momentu erresa. Ba... Tita egiteko eta lema helen pasatzeko zurekin hasiko naiz, Oier, taldeko jatorrena. Jarri zutik, erakutsi arbela ara eta esan arrazoia, zergatia. Zuk ez duzu kuadrillan ikusten... Ba, esango dut Maite, parkatu. Ze beste ekin dekot konfiantza asko, eta dara da, justo, hasi berria. Maitek tanto bat. Enara, zure txanda. Jarri zutik, erakutsi arbela... Zuk ez duzu kuadrillan ikusten... Maite. Maite. Zergatik? Ba, denatatik, ba... Ez gaizki baino, babeakin gutxi nahi zaite denakin da. Bale. Bitik bi. Aitor, mekanismo bera. Bueno, Maite sentitzet. Eta zugere Maite. Ez que berri daude Maite eta Aitzol. Eta abitati ba, Aitzolekin afinidadek egin dauket. Eta Maite tokatze. Maite egin oso ondo baten ez, baina Maite tokatze. Aitzol, arratiko egurre. Bueno, nik Maite iremoten dutxe, ze pentsetan dut, bera ni baino txarra usartu dela programara, eta horregaitik arrazoia gaitik, ba... Sekta bada hu. Hori Aitzolen arrazoia. Olatz, arizutik? Maite jarriet, eta aste honetan, hobeto egon beha, nik uste baiet. Baino, netzako ez dakit ez da nahikoa izan, ez da nahikoa izan. Eta ustez. Horrenik ere falta zaio. Bai, niretzako bai. Bat biru lau, bostetik, bost Maite, zuretzat. Bai, baina zuk ere... Espero nituen, eh? Espero zenituen denak. Bai, bai, bai. Zuk ere bakarren bat izendatuko zenuen, noski? Bai, noski, eta... Jarri zutik, hori da? Eta Aitzol jarri dut. Aitzol. Ba, eskenean... Ba, eskenekien, jarri. Oso normala da, osea, barriek ara eta, ez? Osea... Oier, jatorrena izan da, aldatu diozu mesedez eserlekua Maiteri. Ze Maite da orain arriskuan dagoen gutarra. Bostetik bost, Maite, espero zenuela esan duzu, bai, ala tokatu da. Bai, azkenean zegoen ni eta Aitzolen artean, hori nukan klaro, eta gero, ni esarrera ekin, pues jazta, osea,